Kataluniara, diadarako, berriz ere probestu dugu bidaia, hemen ditugun harremanak sakontzeko, atzo egun ginen amikuekin, ami da Asociación de Municipios per la Independencia, Montblanken, egoeraren inguruan solasten, hausnartzen, eta ikusten ze ekimen komunak egin alditugu, eta bertze, laster Euskal Herria bisitatuko du beren ordezkaritza bat, kontatzeko udal mailatik nola ari den lantzen prozesua. Argi eta garbi gelditu dela norbaitek zalantza baldin bazuen, gizarte katalana adin nagusikoa dela, askatasunez erabaki nahi dituela bere etorkizuna, nazio oso bat abian dela, hemen bizi diren pertsonek dutela proiektu bat eta gauzatu nahi dutela. Eta gainera gauzatu nahi dutela era demokratiko batean. Gure Europa honetan demokrazia da funtsezko balore bat, eta lerro horretan ari dira jorratzen beren lana, asmo guztiekin. Eta, prozesu oso interesgarria izaten ari da guretzat, gure hausnarketak ere egiteko.